Egun on danori, eta ongi etorriak, ohiko osoko bilkura honetara, gehizearendari jarraituz, lehenengo puntua, 2019ko urtarrien 25ean egindako bilaren akta onartzea ala badaukio, zer esatekorik, hau batez onartzen dugu. Bigarren puntua, Aztepe, Dudea eta Labainerako hondakin uren araztegiak eta Moritetxanoko lehen mailako saneamendu sarea ustiatzeko, hartatzeko eta mantentzeko zerbitzuaren kontratazioari dagokionez, kontratazioa mailak egin duen proposamena onartzea. Puntu hau, zerbitzu eta jasangarritasun batzordean aztertu zen, azken finean, behar duguna da mailak hartutako erabaki edo indako proposamena onartzea. Inork, zer esatekorik, bai, Abel? Bai. Bueno, hiri ekimenetik zerbitzu publikoen kudeak eta azpikontratatzearen aldekoak ez garela hainbatetan adierzi dugu. Eta, azpikontratazioa gehienetan ez dutelako balio erantzirik izaten eta udal langile batek azpikontratatutako langile baten beharrak beteko balitu, honen lan baldintzako beak izango liratekeela uste dugulako, ezta? Lan publikoaren aldekoa gara eta horregatik ezin dizkiogu baietzik eman horrelako kontratue. Baina dena den, kasu honetan, ez dugu erabakitzen zerbitzuaren kudeak eta mota, baizik eta kontratazio mailak hartu du egiten duen proposamena onartzea, ala ez. Eta, kontratazio mailak hartu duen erabakia zalantzan jartzen ez dugunez, aztenituko gara, besterik ez. Eskerrik asko, Abel, besteok, bozkatu ingo dugu orduan. Bai esko botoak? Ez esko botoak? Abstentzioak? Hirugarren puntura joko dugu. Seme-alaba jaiotxegaitik edota adoptatxegaitik diru laguntzak emateko oinarri arautzaileak onetsi dituen ordenantza berezia hasiera batean onartzea. Hau enplegu eta sustapen ekonomikoko batzordean aztertu zen. Esti, zer esategorik? Idorten duten honega, segun ondan hori. Eskerrak dan hori, erabatera edo bestera oinarri hauek aurrera eramatearren laguntza gaitik. Dakigun moduan laguntza honen sedea, sendiei laguntza ekonomikoa ematea, seme-alaba jaiotza edo adopzioa gaitik handitzean ondoren sartzen diren ezoiko premiei erantzuten laguntzeko da. Gaur ordenantza honen onarpena ona ekartzeko arrazoia, dokumentua eguneratzea, egokitzea eta sede horren arrazoia goraipatzea da. Beraz, esan dago egokitzapenari hori aparte, jaiotza gutxiagotzen ari direla ikusita, laguntza honen sedeari erantzun handiagoa emanez, ume bakoitzeko diru laguntza handitu egingo da, 400 eurotara arte. Ez gehiago esatekorik, eskerrik asko. Eskerrik asko beste donore zuzatekorik. Hau batez onartzen dugu. Hau batez onartzen da. Laugarren puntura joko dugu. Itxitako, ekalietako fakturak onartzea eta ordaintzea. Hau tipiko bata, urtean zehar sarritan agertzen dena. Hau gasun batzordean aztertu zen, zer esatekorik. Hau batez onartzen dugu orduan. Hau batez onartzen da. Osgarren puntura joko dugu. 2018ko 1517 zenbako dituen alkatearen dekretu berrestea soldata masaren gehikuntza gehigarria urtarria iraia. Puntu hau pertsonaleko batzordean jorratu zen. Udal batzo honetan hitz egin dugu oneri buruz, baten baino gizagotan, baina dekretuak berretzi barik egon dira. Itxaso, azalpen bat eman alba duzu. Egunon. Bost eta zazpigarren puntuak lotuta dauzenez, azalduko todaz guztiak batera, hirurak 2018ko soldata igoerekin lotuta dagozelako, Andoni komentatu dagoen moduan. Aurreko bilkura baten komentatu genuen moduan, eta baita pasan astean ukien genduen langilera batzordean komentatu genuen lez, hori 2018an urrengo soldata igoerak egon dira, eta dekretu hauen bidez berrestea dagokio.
Urtarrila abendu tartean, 2018 legean esarritarako erin bat, hau da, aurrekontu orokorretako legean esarritakorekin bat, 1,5ko igoera gonzan. Uztailetik abendura, 2018ko uztailean 13ko ministro kontseiluaren akordioarekin beste 0,25ko igoera gehigarri bat egon zan, hori uztaila abendu tartean. Hau da, urtarriatik kainera barne 1,5koa eta uztailetik abendura 1,75ko igoera. Eta eskenik, beste urtarria abendu osoko tarte osorako, beste 0,3ko gehikuntza gehigarri bat, hori baita ere aurrekontu orokorretan esarritakoarekin bat atorrelako. Dekretu desberdina dagoz batzuk ametzekoak eta beste batzuk udaleko igoerak direlako, eta, bueno, esan dugun moduan, langileria batzordean komentatu zen, eta hau batez onartu zen. Eskerrik asko. Inor esatekorik, hau batez onartzen dugu. Zigarren puntua, 2018ko 1.605 zenbakidun alkateen dekretu berrestea, soldata masaren 0,3 gehikuntza gehigarria, hau batez onartzen dugu. Zazpigarren puntua, 2018ko 354 zenbakidun amets erakunde autonomoko presidentearen dekretua berrestea, soldata masaren 0,3ko gehikuntza gehigarria. Hau batez onartzen dugu, onartuta. 8. puntura joko dugu, 2019ko 2,25ko soldata igoera onartzea, hau pertsonal batzordean aztertu zen, Itxaso? Bai, hau 2019ko soldata igoerei buruzko dekretua da, non proposatzen da 2,25ko soldata igoera urtarria abendu tarte hau da urte osorako. Igoera hau, legegintzako 24/2018 errege dekretuan araututa dago eta eudelek egindako gomendioari jarraituz, igoera hau proposatzen da. Aurreko puntuak bezala, langileria batzordean aztertu eta hau batez onartu ziren. Zuzer esatekorik, hau batez onartzen dugu orduan. Hau batez onartzen da. 9. puntura joko dugu, 9. puntua, duintasunez hiltzeko eskubideari buruzko erakunde adierazpena. Bueno, hau alderdi sozialistak aurkeztutako mozio deklarazio baten bitartez egin zen, bozeramaile batzordean adostu genduen adierazpen instituzional moduan egiteko, beraz, arloko zinegotxeari Itsasori eskatuko txat, mesedez irakurtzeko. Egunon. Portugaleteko Llorente Teiatze familiak, beraien amak eta emazteak, bere bizitzarekin amaitzeko duen eskubidea mahai gainean jarri du. Emakumea, narridura egoera larrian dago, baina burua ondo izan zuen bitartean, Maribel Teiatzek, maiz adierazi zuen gaur egun dagoen egoeran bizitzerik ez zuela nahi, eta horrela jasota utzi zuen idatziz, aurretizko borondateen agirian. Bere familiak Change.org plataforma erabili du ama horren egoera eta nahia azaldu eta eskari bat egiteko, eutanasia. Eskari honek, 158.000 ziladora jaso ditu bere alde. Adierazpenaren amaieran eskariaren testua eransten dugu. Norbere biografiaren azken gertakaria da hiltzea. Horren bestez, bizitza duin bat izateko agindu horrek, bizitzaren amaiera ere biltzen du. Hau da, heriotza. Gure ordenamenduan, azken urteotan, sartutako aldaketek, bereziki 41/2001 legeak, aurrera pauso handiak ekarri zituzten. Tratamendu medikoa pazientearen borondate autonomaren esku utziz, eta ez bizitzari eusteko aukera teknikoen esku. Zoritxarrez, bizitzaren amaierako prozesuan, pertsonen eskubideak eta duintasuna bermatzeko, legebiltzarrak 11/2016 legea onartu bazuen ere, interesdunaren ustez, gelditzen den bizitza bizitzeak ez duenean pena merezi, modu seguruan, baketsuan eta minigabe. Norbere biziaren amaiera emateko aditu baten laguntza izatea. Norberak, askatasunez erabakitzeko eremutik kanpo gelditzen da. Zigor kodearen 143.4 artikuluan, deskribatzen den egoeran dagoen pertsona bati askatasunez, serio eta behin eta berriz eskatutako laguntza bat emanez gero, kartzela zigorra ezar dakioke. Bizitzari eman beharrezko babes juridikoarengatik, duintasunik ez duen bizitza eta titularrak arbuiatzen duena. Bere borondatearen kontra biziaraztea, krudeltasuna erazten dio egoerari,
edota heriotza tragiko eta bortitz batera eramaten du. 2015ko ekainaren 12an, Eusko Legebiltzarrak lege proposamen bat onartu zuen, eta bertan gorte orokorrei eskatzen zien zigor kodeko 153 lau artikuluak indargabetzeko, suizidio lagundua indargabetzeko. Gaur egun, diputatuen kongresuan lege organiko proposamen bat izapidetzen ari dira, eta eutanasia arautzeko. Proposamen honek hiltzeko laguntza eskatu eta jasotzeko eskubidea aitortzen die norbanakoi. Eutanasia onartzen zaie aldez aurreko oharren agiri bat edo parekoren bat sinatu eta ezgaitasun egoeran daudenei kasu honetan bezala. Legeztatzea, atzeratzeko hainbatek argudiatzen duten eragin negatiboa herritarrik haulenengan ez da gauzatu. Duela urte asko, eutanasia arautu zuen gure inguruko herrialdetako esperientziaren arabera. Hainbat, inkestan, adierazi den bezala, herritarrek eutanasiaz lege arautzea eskatzen dute, adina, kredoa, edo iritzi politikoa edozein delarik ere. Aurrekari hauek kontuan izanik, Amorebita Etxanoko udalak ondoko erabakiak hartzea eskatzen du. Bat, Amorebita Etxanoko udalak diputatuen kongresuari eskatzen dio, zigor kodeko 153 lau artikuluan jasotako jokabideak despenalizatzea. Bi, Amorebita Etxanoko udalak diputatuen kongresuari eskatzen dio, 26/2015 legearen bigarren azken sedapena indarrik gabe ustea. Hiru, Amorebita Etxanoko udalak diputatuen kongresuari eskatzen dio eutanasia arautuko duen lege organikoaren proposamena premiaz izapideatu dezala, bermatu ahal izateko norbanakoek modu seguruan, baketsuan eta minik gabe beharrezko laguntzarekin askatasunez aukeratu ahal izatea beraien bizitzarekin noiz eta nola amaitu. Lau, erabaki honen berri eman diputatuen kongresuan eta senatuan ordezkariak dituzten alderdi politikoei. Eskerrik asko. Bai, eskerrik asko Itxaso, bat amatea zuzer esatekorik. Bai, Urko, zurea daitza. Ez daki funtzionatzen dago. Bueno, zer esanik ez da, adierazpen instituzionalizateko honen alde gaudela, ez da, baina gaia testu inguratu egin behar da baita. Egoera horretan egon arte, inork ere ez dakiz ere egingo lukeen maitatzen duen pertsona horren bizitzarekin, ez da. Naizetan norberak eskatu hori, gero ingurukoek erabaki behar dute, eta seguruenik norberaren bizitzaren satirik zaienaren aurrean gauden. Deigarria da, honen aurka daudenak, zeintzuk diren ikustea. Ze alde batetik bizitzaren aldeko edo probida direlakoak daude, azte huir bezalako erakundeak, ez da. Alde batetik erlijioa jartzen dute testu inguruan, ez da. Gogoratu behar dugu erlijioagatik hil egin dela. Erlijioagatik gurutzadak egin dira, erlijioagatik gaur egun ere hil egiten da munduko hainbat tokitan. Eta erlijioagatik hainbat basatikeri egin izan dira, eta ez ditugu zertan aipatu behar, baina edabideetan, azken asteotan badauzkagu hainbat adibide. Gero bestetik, aipatzen dute medikuntzari toki egin behar saiola eta medikuntzak hainbat aurrerapen egin arte, aurrerapen horiek egitean balitekeela bizitza horiek salbatzea. Oso kuriosua da hori esatea, eta gero, erakunde hauek ze alderdi politiko babesten duten ikustea, zeintzuek medikuntzan egundoko murrizketak egin dituzten azkenengo urteetan. Ahal izan dituzten guztiak eta gehiago. Beraz, ez da bakarrik eriotza duin bat izateko adierazpen bat, baizik eta bizitza duin bat izatekoa azkenengo unera arte, norberak erabaki arte. Eta hori da, orain gaur egun daukaguna kode penalean eztabaidagai. Ez da bakarrik lege bat kentzea ala ez. Baizik eta duintasuna, bai bizitzan eta baita eriotzan, zer den eztabaidatzea. Hori dela eta EH Bilduk botu honena, adierazpenen alde egin zuen, hasierako momentutik, ez da, beti adierazi izan dugu geure adostasuna honekin, baina ez da lege batekin aldatzen baizik eta kontzeptualizazio oso batekin eta gizarteak ere ikus dezan. Naiz eta, lehen aipatu ditudan mugimendu horiek ikusteko biztan nahikorik ez izan edo gogo nahikorik ez izan. Norberak jakingo du zeintzuk diren beren interesak eta desinteresak. Eskerrik asko. Bai, eskerrik asko Urko, beste donorre zuzezatekorik. Bai, Alicia, zure daitza.
Eskerrik asko. Egunon, en primer lugar, dar gracias a todos los partidos aquí representados por el apoyo a esta declaración institucional. Desde el Partido Socialista reclamamos que la eutanasia se regule legalmente. Es una reivindicación social. Un 84% estaría a favor. Pedimos que sea una opción más, tan respetable como las otras opciones. La vida es un derecho y no una obligación. En Europa ya hay países que la regulan. Holanda, Bélgica, Luxemburgo. Queremos ser el cuarto país con derecho a contar con este derecho social. Aquí la proposición de ley impulsada por el Partido Socialista está bloqueada por PP y Ciudadanos, obviando el sufrimiento de muchas familias. Desde el Partido Socialista pedimos que no se negocie con el dolor y el sufrimiento de las personas por la falta de una regulación sobre la eutanasia. Pedimos la tramitación y aprobación de la proposición de ley con el objetivo de garantizar a las personas de decidir libremente el momento y la forma de finalizar la propia vida de un modo seguro, pacífico e indoloro, con la ayuda necesaria y dar seguridad jurídica a los profesionales médicos. Desde el Partido Socialista reclamamos el derecho que toda ciudadanía tiene a decidir su final. Que la eutanasia sea un delito es una anomalía democrática. Estamos cerca de ser el cuarto Estado que despenaliza la muerte asistida. Hagámoslo por Maribel y por toda la ciudadanía que quiera utilizar este derecho. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Alicia, beste donor esateko. Hurrengo puntura joko dugu. 10. puntua, martxoaren 8ko emakumearen nazioarteko eguneko erakunderen adierazpena. Eudelek jorratutako adierazpena dakargu, eta Alicia Hernández, arloko zinegotxiari, eskatuko dio mesedez irakurtzeko adierazpena. Eskerrik asko, alkate. Declaración institucional. Las vidas al centro. En 2018 la sociedad recibió un mensaje claro ante la respuesta que se dio a los paros de mujeres convocados por el movimiento feminista el 8 de marzo. Se llenaron las calles y se impulsaron las redes de colaboración para expresar que la lucha iniciada por las mujeres para reclamar la igualdad de oportunidades no tiene vuelta atrás. En 2019 siguen vigentes las reivindicaciones de las mujeres bajo el lema de «Las vidas al centro». Este año también tomará las calles la demanda de las mujeres para tener vidas sostenibles, libres, diversas y dignas. Es necesario denunciar la precariedad laboral y pobreza de las mujeres, luchar contra todas las formas de violencia machista y rechazar la exclusión y el racismo. Desde nuestro ayuntamiento, trabajando para hacer desaparecer todos los sistemas de opresión y discriminación que afectan a las mujeres, también reclamaremos que las mujeres se planten y que se sitúen las vidas en el centro. ¿Y qué implica esto exactamente? En la medida en que todos los trabajos son necesarios para el sostenimiento de la vida, tanto los remunerados como los que no lo son, tenemos que sacar del espacio privado todo el trabajo de cuidados que nos toca mayoritariamente a las mujeres. Esto significa que hay que socializar la responsabilidad del trabajo doméstico y de cuidado, y que los hombres, así como las instituciones y entidades públicas, tienen que asumir responsabilidades directas. Resulta estratégico y clave equilibrar el uso del tiempo para que las políticas de igualdad sean efectivas. Entre los ámbitos de referencia en los indicadores europeos de igualdad, intervenir sobre el tiempo acarrea cambios en los dominios del poder, el conocimiento, el dinero y el empleo. Teniendo en cuenta estos antecedentes, el Ayuntamiento de Amorebieta-Etxano toma los siguientes acuerdos. El Ayuntamiento de Amorebieta-Etxano asume la responsabilidad de llevar adelante políticas públicas que garanticen la igualdad real y efectiva. El Ayuntamiento de Amorebieta-Etxano asume la responsabilidad de poner en el centro de sus políticas públicas las tareas del cuidado. El Ayuntamiento de Amorebieta-Etxano, con motivo de la huelga convocada por el movimiento feminista, asume la responsabilidad de facilitar el ejercicio del derecho a la huelga a las trabajadoras y electas municipales. Al fin, hace un llamamiento a la ciudadanía para que participe activamente en las movilizaciones convocadas para el próximo 8 de marzo por el movimiento feminista con motivo del Día Internacional de las Mujeres. Eskerrik asko. Bai, eskerrik asko, Alicia, itxasu irakorri euskeraz, mesedez. Bizitzak erdigunera. Gizarteak mezu argia jaso zuen 2018an. Mugimendu feministak
martxoaren 8 emakumeen lan etenaldi deialdiari eman zion erantzunaren aurrean. Kaleak bete ziran, eta elkarlanak sareak sustatu. Emakumeek beren aukera berdintasuna erreklamatzeko abian jarrita zuten borrokak atzera bueltarik ezuela. 2019 ere, indarrean jarraitzen dute emakumeen aldarrikapenek, bizitzak erdigunera lelopean. Aurten ere, emakumeen bizitza jasangarri, libre, anitz eta duinak izateko eskareak kaleak hartuko ditu. Beharrezkoa da emakumeen lan prekaritatea eta pobrezia salatzea. Indarkeria matxista guztien aurka egitea, eta bazterkeria eta arrasakeria uko egitea. Gizarte honen barnean, emakumeengan eragiten duten zapalkuntza eta diskriminazio sistemak guztiak desagerrarazteko lanean gure udaletik ere, martxoan 8 emakumeak planto egitea eta bizitzak erdigunean jartzea aldarrikatuko dugu. Eta zer esan nahi du azken horrek, zehazki? Gure bizitzak sostengatu eta berokoiek erdigunean jartzeko ordainduak eta ordaindu gabeak diren lan guztiak beharrezkoak diren heinean, nagusiki emakumeoi egokitu zaigun zaintzen lan hori guztia eremu primatu horretatik atera behar dugula. Hau da, zaintza eta etxeko lanen ardura sozializatu behar dela, eta gizonek eta erakunde publikoek ardura zuzenak hartu behar dituztela. Denboraren erabilera orekatzea erabat estrategikoa eta gakoa da, berdintasun politikak eraginkorragoak izan daitezen. Europako berdintasun adierazleak kontutan hartzen dituen esparruetatik, denborakoan eragiteak, boterea, ezagutza, dirua eta enpleguetako domeinuetan eragitea ere badakar. Aurrekari hauek aintzat hartuta, Amorebita Etxanoko udalak erabaki hauek hartzen ditu. Bat, Amorebita Etxanoko udalak ardura hartzen du berdintasun erreala eta eraginkorra bermatuko duten politika publikoa burutzeko. 2. Amorebita Etxanoko udalak ardura hartzen du zaintza lanak bere politika publikoaren erdigunean jartzeko. 3. Amorebita Etxanoko udalak mugimendu feministak deitutako greba dela eta ardura hartzen du udaleko emakumezko hautaetsi eta langilei greba egin ahal izateko erraztasunak emateko. Azkenik, herritarrak deitzen ditu, emakumeen nazioarteko egunagatik mugimendu feministak martxoaren 8 deitutako mobilizazioetan eta ekitaldi desberdinetan aktiboki parte hartzera. Eskerrik asko itxaso zuri bebai, bai Leire, zure daitza. Egunon, adierazpena irakurri eta adostu aurretik, esan EH Bildu greba feministarekin bat egiten dugula. Eta ez gara sartuko azalpenetan zergatik egiten den, eta ez, suposatzen da guzti dakigula. Deigarria da adierazpen honetan adostuko duguna, eta gero gure udaleko berdintasun saileko jokabidearek. Berdintasun batzordean esan bezala EH Bildu ez dago batere ados martxoaren 8 udalak eskainiko dituen eskintzekin, arratsaldeko ekintzekin. Hainbat emakume langileen greba eskubidea oztopatzen delako. Udalak emakumezko hautetxiei eta langilei greba egin ahal izateko erraztasunak emateko benetako ardura hartu nahi izan ez gero, hori jartzen duelako adierazpenean, ekintza horiek beste edozein egunetan egitea proposatzen dugu. Eskerrik asko Leire, aintzat hartzen dugu zuen proposamena, ez da aztertuko dugu. Vale. Es que ya se comentó en la comisión, la última comisión de igualdad, que esas dos actividades a las cuales te refieres es la ludoteca y Gaztetxoko, ¿no? Entonces, si esas personas van a hacer huelga, que tienen todo el derecho, no hay ningún problema, se suspenden. Si no van a hacer huelga y ellas quieren hacer esas actividades... Por eso decimos que proponemos que no salgan a la luz que haya esas ekintzas. Que se hagan otro día, sin más. Lehen esan doana, aztertuko dugu Leire, indako proposamena. Bai, Alba, zure daitza. Bai, bueno, martxoaren, Zornotzako talde feministak 3 hilabete daroaz, martxoaren 8 dagozan ekintzak lantzen, eta bertan batu gara oso emocionantea izen da, ze batu gara langabetuak, merkatariak, etorkinak, han eta hemengo emakumeak, eta oso esperientzia polita izaten ari da, iaz izen zan asko be lasai haua eta emakume gitzi hauak hartu zabien parte.
Baina guk espero dugu greba deialdia arrakastatua izan dadila, gure bizitzak jokoan dauz, eta bueno, emetik danori eskertu parte hartzea. Eskerrik asko, Alba, beste den oso esateko, hurrengo puntuara joko dugu. 11. puntua, 93, zenbaki duen alkatearen dekretu berri ematea, 2019-2021 aldirako Amoitetxanoko diru laguntzen udal plan estrategikoa, bueno, hau tramite burokratiko gutxa da, azken finean plan estrategiko bat egu behar dozu gero diru laguntzak emona alizateko, eta beste barik. 12. puntura joko dugu orduan, eskariak eta galderak. Nik irakurri behar dut, dakizue. Zalantzak, susmoak eta antzerakoak argitzearren. Zornotzako EH Bilduk hainbat ekintza politizatzen dituela entzun ondoren esan ez dela egia. EH Bilduko ingurukoa izateak ez du esan nahi EH Bilduk deialdiak egiten dituenik edo antolatzen dituenik. Herri honetan aspaldian izandako gizarte mugimenduen indarra nabaria da eta posten gaitu noski. Baina ideologietatikat daudela argi eta garbi utziarren, oraindik badago jende bat onartu ez duenak. Agian beraien eskuetan ez dauelako mugimendu hori. Horrela pentsatzen dutenentzat interpretazio askotara eraman dezake guztiak. Adibidez, politizatu nahiean egon direnen esku ez dagoenez zerbait esan behar dutela, hainbat partido politikoen gizarte taldeak ezer ez egitea, edo herri mugimendu eta plataformakoek alde politiko bakarrekoak izan da, Andoni Zienagotzi izan da. Bestalde, mugimendu sozial hauei sarritan aurpegiratzen zaie gure lantaldeko partaide bat agertzea soinu ekipoarekin. Ander. Aipatzearren, 3 puntutxo bakarrik. Euskaraldia. Euskaraldirako argazkia atera genuen, baina udalak ez zien soinu ekiporik utzi. Talde feminista. Berdintasun plana, porrot egiten duen berdintasun kontseilua, udalak ez die soinu ekiporik eskaintzen. Pentsionistak. Herriko pentsionista taldeak ere soinu ekipoa behar izan dau. Eta udalak ez die soinu ekiporik eskaintzen. Gure taldeak, soinu ekipo eta beste ekipamentu edo dena delakoa eskaintzeko prest dago herritarro behar duten heinean. Herritarrentzat benetan ateak irekia dauzkagulako. Beti ere, eskubide sozialetan lan egitearen aldekoa garelako eta sigletatik at. Argi eta garbi utzi nahi dugu, ez dugula EH Bildulez usten, baizik eta herri mugimenduetan sinesten dugulako, eta ez entitate eta instituzio utzetan. Eta bukatzeko. Herri honetan pentsioniste mugimendua hasi berria zela, Nafarroa zentroan, talde politiko batek kartel bat jarri zuen, bere taldearen sinadurarekin, baina beste gara politizatzen dugunak. Eskerrik asko Leire, nik egia esan da, gauza eta asko komentatu duzuna, ez dakit nondi nora doazen, gure bozu gero berbaingo dugu, bakarrik gusatxo bat bai esan aldo dana. Udalak kriterio berdina dekola talde guztieri izteko ekipo musika edo beste dozein elementu, ez dara iten berezitasuna, talde batek eskatzen badu besterik. Besteari buruz nik ez deketez esateko. Beste den horrek, zuzer esateko? Bai, Alicia. En la parte que toca por el Consejo de Igualdad que has comentado que no funciona, nosotros somos los primeros en lamentar que no funcione. Se le invita a todas las asociaciones del municipio, a todas, ¿vale? No vienen, no tenemos ayuda de nadie, ¿vale? Quiero decir que yo siempre pido, por favor, el boca a boca, que se convoque, que se hable, que se diga. Siempre pedimos aportaciones para que funcione. No es el tema. Sí, creo que has dicho exactamente el Consejo de Igualdad no funciona. Sí, ¿Lo has dicho? pero no es el tema del escrito. Ya, pero entre otras cosas del escrito lo has incluido. ¿Vale? Beste den horrek zuzer esateko? Bukatutzaten... bai, Urko, bai.
bueno, beste gai batekin natorre. Diot, badez, bestela hemen jendeak usteko lukeagian gaiak nahazten direla, eta ez da plana. Ez, begira, aste honetan, eta, bueno, azken egunotan egia esan da, espazio bat eman zaio Zornotzako kolektibo bat hainbat ekintzetan, ez da? Hau da, Zornotzako pertsona torturatuen kolektiboari. Kolektibo hau ez da bakarrik azken urteotakoa, baizik eta azkenengo 50 urteetan indar armatuek, segurtasun indar armatuek torturatu izan dituztenak. Agerian jartzen du honek gauza bat. Oraindik ere lan asko dago alde guztietatik eta alde guztientzako, eta hori EH Bilduk azpimarratu nahiko luke, alde guztietatik eta alde guztientzako lanketa bat egiteko eta benetako justizia ez dakit, erreparazioa ez dakit, baina benetako zauri kauterizazio bat egiteko. Ze oraindik zauriak hor daude, irekita daude, ezin dugu katu. Gizartea oraindik ere zauritua dago, hainbat urteren ostean. Ze bestela, EH Bilduk uste du aspaldi emango liatekela hainbat mugimendu, eta nik uste dut alderdi politiko guztiek uste dutela aspaldi emango liatekela hainbat mugimendu. Beraz, EH Bilduk eskatzen duen gauza bakarra, eta, azkenean ez da udal batz honi eskatu behar zaiona, udal batz hau bere momentuan pieza bat izango da, beste udal batz batzuek bere lan egin beharko duten moduan, baina eskatzen duen gauza bakarra da, honetan lanean dabiltzan eragile eta alderdi politiko guztiei, benetan ahalduten guztia ematea, eta benetan adierazpen instituzional nahikotxo izatea etorkizun batean, eta ez bakarri torturatuen alde, guztien alde. Hau da, gatazkan zehar galerarik izan duen pertsona ororen aldeko errekonozimendu bat. Ze horrek bakarrik lagunduko du zauriak isten edo kauterizatzen, ez alde bakartasunak. Hori da esan behar genuena, ez da eskaria, agian eskaria da, baina ez foro honetarako, baizik eta goian negoziatzen dabiltzetenako. Eta ea, guztion artean, Euskal Herri hobeago bat egin dezakegun. Bai, eskerrik asko, Urko. Bai, horrela da, lan asko egin beharko da. Atzo bertan, egun zen, horren hildotik, auditorionean baitzaldi bat ingurari buruz, eta han orokorrean planteatu eban bertaratu zen islariak, eta hori izan beharko da bidea, eta amnesia kolektibo batetik danoko urten, eta apurka-apurke aurrera pasoak ematea, ezta. Besterik? Bukatu txatemongo du orduan? Eskerrik asko da noi.